Eskerrik asko etortzeagatik, ongi etorri amezketara. Prentsaurreko hau deitu dugu, berri emateko gaur, Europar Batasuneko nekazaritza ekologikoaren egunean, lau herrik nekazaritza ekologikoaren aldeko pauso bat ematea erabaki dugula. Amezketa, Ataun, Zaldibia eta Urduñak erabaki dugu gure herri lurrak ekologikoarekin bateragarri egitea. Lau herriok badaramatzagu ja urte batzuk praktika ekologikoarekin bateragarriak diren kudeaketa egiten. Beraz, gure egiteko moduan aldaketarik ekarriko ez badu ere, erraztasun bat emango dio pauso honek nekazariei, ekologikoan lan egin duten abeltzainei, beraien lana aurrera eramateko. Praktika hauek dira abere zama egokia izatea, sintesi kimikoko produkturik ez erabiltzea, abereen ongizatea bermatzea eta abereak aldiro ondo identifikatuta egotea. Larreak eredu ekologikoan ziurtatzeak, abeltzaintza ekologikoan dabiltzan abeltzainei, larre horiek erabiltzeko segurtasuna eta bermea emango die. Garrantzitsua da aipatzea baita ere, orain arte bertan dabiltzan abeltzainek ez dutela inongo eragozpenik izango, beraien lanarekin jarraitu ahal izateko, normal jarraitu ahal izango dute, orain arte dabiltzan abeltzainek, baina ekologikoan dabiltzanek erraztasun gehiago izango dituzte pauso honi esker, eta ekologikoan hasi nahi dutenei, edo pauso hori eman nahi dutenei, nola baiteko babesa eman nahi diegu pauso honekin. Eta zeian transizio ekologikoaren bidea hartu zuen, ekoizpen Urduña zerbitzua abian jarri zuen. Besteak beste, ekoizleen transizio ekologikoaren bidelagun izan da zerbitzua. Ondorioz, nekazal lurraren 6% ekologikoan ziurtatu da. Urduñan, 10 baserri daude alta eman da, eta likagaiak erabiltzeko 2 obradore daukagu. Transizio ekologikoan aurrea egiteko udalak erabilera publikoko mendian 900 hektaria altan emateko eskarea egin du. Besteak beste, uste dugulako udalak eredugarriak diren pausoak eman behar dituelako. Eskaera hau, egin aurretik mendien erabilera jasangarriaren bidean hainbat erabaki hartu dira abeltzainekin batera, eta pausua urteetako elkarlanean ondarioa da. Eskerrik asko. Ideia honekin eta ekologikoa, bere lurrak ekologikoan sartzearekin bat egin du, iruditzen zaigulako, aspaldiko urteetan eta aipan izan den elikadura burujabetza horren baitan pauso bat aurrerago ematea dagokigula, eta bertakoaz gain alde neinean ekoizpen ekologikoa bultzatu behar dugula, eta gure lurrak horren zerbitzura jartzea erabaki dugu, inguruko herri hauekin batera. Eta honekin batera animatu nahi dugu, gure ekoizleak eredu ekologikoa pausua emateko, Europak agindutako edo proposatako hildoarekin bat eginez, eta horretan aurrera pausoa eman ditugu zenbat azkarra. Gaurko ekimenarekin etorkizun iraunkorraren aldeko apustu garbia egiten dela. Azken finean, babes publikoen kudeaketa egokia bermatzen dalako, kudeaketan ingurumenan eta biodibertsitatearen zaintza eta babesa lehenesten dela bermatzen dalako. Esan behar dugu, udalerri hauek 3.188 hektarako mendi eremuaren kudeaketa ziurtatzeko prozesuari ekingo diote, eta ekintza honekin nekazaritza ekologikoari prestigio instituzionala ematera datoz, nekazaritza ekologikoaren ekoizpenari ere bultzada garbia ematen diotelako, azken finean bermeak ematen dieten nekazariei eta abeltzainei eremu hauetan badakitelako kudeaketa ekologikoa burutuko dela, aukerak ere sortzen direlako gaztentzako nekazaritza ekologikoan hasteko, eta ekimen honekin Europak markatzen digun bidetik ere bidearekin bat egiten dugu, ez? Eskerrik asko. Ataunen izenen, zer gutxi gehitzeko, gainontzeko alkatek eta esan duteneri,
Bai izan behar dela, ore badala gutzako, orduñarekin, Marizko eta Iker da, Mikel da, lan asko egin duen jendea da, eta beraiekin batera hemen egotea, guretzako ere, ore handia dela, beraiekin eskutik bat bestein bat proiektutan, eta hori komentatu. Eta bestetik, azken finin esan, nekazaritza ekologikoak naturan erritmoak respetatzen ditula. Eta eredu bat, ekosisteman oreka mantentzen saiatzen dana, eta eragine dauke, honekin lurzorun osasune mantentzen da, bertako biodibertsitate hori, lurzorua dauken biodibertsitateari izan intsektuena, izan animali, izan vegetala, hori mantentzen da, eta horrek zeharka ere eragine dauka eremu guztiaren biodibertsitatean, izan katetrofiko guztian, intsektutik hasita, harraparietara iritsi arte. Orduan, bai lurzorua, bai biodibertsitatea, eta noski urak ere, sintesi kimiko hori gabeko eredu baten alde egiten badugu, uren kalitatea bermatzen dugu, eta oso garrantzitsutzat jotzen dugu. Larrea kalitatea honekoak baldin badira biodibertsitatearen aldetik, bazka aproposagoa da baita ere lehen sektorearentzako, hartzaientzako, eta orduan uste dugu erabaki zuzena hartzen nahi gara kasuntan. Transizio bide hortan gaudenak, larreak eredu ekologikoen ziurtatzeak abeltzaintza ekologikoan gabiltzan abeltzainoi, larre horiek erabiltzeko segurtasun bat eta berme bat ematen digu. Gainera, guretzako gauza garrantzitsua den karga administratibo bat kentzea suposatzen digu, larreek araudia betetzen dutela ziurtatuta aurrez egungo delako, eta horrela abeltzainok ez dugu urtero berek mendiko gunenetara igular ditugun bakoitzen, mendiaren administratzailearekin hau konprobatzen eta dokumentatzen ibili beharrik izan da.